Lauaren Iruñerriko lau gaztek osatutako dantza taldea da. Euskal Herriko dantza folklorikoak uztartzen dituzte beste dantza modernoekin nahasketa berezi bat sortuz. Bere azken proiektua ezagutu ahalko dugu gaur, Zubi izenekoa. Berrio folk, Berriozarko txori-zuri dantza taldeak bultzatutako proiektu eder eta bateratzailea eramaten du aurrera azken urteotan. Beste lurraldeetako dantza tradizionalak eta gureak batzen dituzte. Dantza taldea da. Dantza talde bat nahiko pekuliarra edo nahiko aparta. Ze txori-zuri baita ere darama bi hiru urte pandemia aurretik uste dut daramala baita ere dantza buruz ez duten harremanekin dantzekin ez duten harremana beste aktibitateak prestatzen hasi da, bai Berriozarko gazteekin batera, udaletxearekin batera, baita ere Artigako kontzejoarekin, jauteriak prestatzen eta beste gauza batzuk. Eta gero txori-zuri badauka bere dantza taldea betidanik egin izan duena. Orain 21 pertsona gara. Ez gara 25 urte baino gehiago ez ditugu pasatzen, 25 urteak ez ditugu pasatzen nahiko gazteak. Eta gogokin talde bat gogo asko dituena, euskal kultura zabaltzea. Bada gure helburua, baita ere euskal dantzak zabaldu eta mantendu hemen herrian, eta herriko tradizioak baita ere. Txori-zurik badauka historian luzea. Hurrengo urtean 45 urte egingo ditu, beteko ditu. Orduan talde hau sortzen da Berriozarren 1979 urtean, monja talde batzuk prestatu zuten dantza ikastaro txiki bat. Dantza ikastaro hori izan zuen nahiko arrakasta. Orduan hasi ziren pixkanaka dantzetan Berriozarko gazte talde bat. Baita ere danok bat deituriko beste talde batekin, hemen Berriozar harreman handia izan zuena, eta babes handia eman ziona txori-zuriri. Eta hortxe hasten da txori-zuriren historia, eta gero, gaur egun arte, urteak eta urteak, gauza asko, bidai asko, folklore eta kultura asko igaro da hortik. Berriozarren, ia beti egiten dela edo jaiegun bat dagoenean, Berriofolke egin zela hemen Berriozarren edo orain nahiko gertu daukagula 27an, dela Berriozarren eguna, eta hori Berriozarko gauzetan ia beti, nik txikitatik ikusi dut dantza talde guztiak dantza egiten dutela hemen Berriozarkoak, eta oso gutxitan ikusi dut kanpoko taldeak. Baina hori, baita ere 26an dela
Don Esteve. Don Esteve, Berriozarko santua ez. Bai. Eta hor baita ere beti dantza egiten du Txori Zuri eta Ulargi taldea, Ulargi dela talde, txikien taldea, eta hori. Bai, Txori Zurik azkenean badauka aktibitate, esan dudan bezala lehen, badauka aktibitate asko, orduan baitugu data asko, badago tradizio asko horatzean. Inauterietan, egin genuen nolabait teatrotxo txiki bat hemengo iautea berreskuratzeko, ikusi genuen pixka bat Makala zebilera eta Artikako udalarekin baita ere harremanetan, eta hemengo udalarekin aurrera eman genuen. Baita ere jaietan badugu gure aktuazioa eta gure dantzak prestatzen ditugu, baina laguntzen dugu asko eta herrian badugun helburu bat bada maiordomoen tradizioa suspertzea, mantentzea. Urtero hautatzen da 2 maiordomo mutil eta 2 maiordoma neska, dantzatzen irakastea, ez badakite dantzan. Zera nahiko gero lentzero, baita ere dinamizatu, jaietan ibiltzen gara gazteekin baita ere babesa ematen zertarako. San Ferminetan egiten dugu. Asteko San Ferminak egiten da, non egiten zen? Foruen Parantzan. Bai, hori egiten da nola dantza batzorde bat, eta hor etortzen dira nahiko... Iruñe herriko dantza talde guztiekin. Berrio Folk sortzen da 2008 urtean. Txori Zuri gazten da harremanetan beste kokapeneko, beste lekutako dantza taldeekin eta folklore taldeekin. Eta 2008an hasten da egiten Berrio Folk, uste dut, ez dakit orain, segurun ze dantza talde izan ziren. Baina hasten da 2008an, errepikatzen da 2010an, Ibizako Kolla de San Rafael, baita ere etorri zen Gaskuñako talde bat. Eta ez da igaro, ez da egin berriro Berrio Folk bat, aurten eraino. Pandemia baino lehen joan ginen jaso genuen gonbidapen bat Ibizako taldearen bidez ara joateko, eta baita ere ekarri behar ditugu gure helburua baita ere zabaltzea gure kultura eta gure dantzak, orduan interkambio hauekin lortzen dugu zabalpen nahikoa, eta gero egitarau polit bat, ekitaldi polit bat, azkenean. Eta hor hasten da Berrio Folk. Harremanetan beste dantza taldeekin, eta gure kultura zabaldu nahian. Gu joaten garenean, hori da, gu prestatzen dugu, esaten digute pixka bat nola antolatuko den egitaraua eta ekitaldia, eta gu prestatzen dugu hemengo dantzaren bat. Guk Berriozarren ez daukagu dantza espezifikoren bat. Bai badaukagu gure tradizioa maiordomoak eta, baina ez daukagu. Orduan eramaten dugu Euskal Herriko zeozer edozein dantzak. Bai, azkenean ez da, Berrio Folkaren helburua da pixka bat, ez bakarrik Berriozarren dagoela euskal dantzetako taldeak, baizik eta baita ere gonbidatu genituen Aires del Sur, direla Berriozarko dantza talde bat, egiten dutela flamenko dantza taldea, eta baita ere ekarri genituen Galiziako dantzariak,
pixka bat ikusteko ez dagoela, osea, karo, pentsatu Berriozarkoa zarela eta beti ikusi duzula euskal dantzak. Horren, ekartzen dit, osea, helburua da ekartzea beste dantza talde batzuk, beste dantza estiloak eta ikustea, osea, dantza oso irekia dela. Eta ez dagoela bakarrik euskal dantzak. Eske, karo, Txorizuri bazare eman urte nahiko, osea, 2000 bagaude 13 urte. Igaro dira Berrio folk gabe. Orduan, feedback izan da oso ona, posik gaude, baina herrian Txorizurirekin, osea, Txorizurik feedback oso ona jasotzen du. Bai, esan behar da, herriko agean ez dute esango herri guztia, baina jende asko pasa Txorizuritik, 54 orain urterekin. Orduan, bueno, badago feedback polita. Bai, osea, nik nire kasuan atera ginenean Berrio folk, osea, aktuaziotik, osea, jende guztia etortzen zen, esatera ze polita, zer ongi egin duzuen, ze ongi organizatua eta guzti, eta osea, jendea oso pozik. Baita ere, Jon esan duena, oso feedback ona dugu ia beti. Osea, hemen dantza egiten dugunean Berriozarko festetan, inauterietan, ez dakit, orain Berriozarren egunean, osea, beti izaten dugu feedback ona, zeren jendea, pues, zorionez daukagu folklore hori dantzetakoa eta jendeari asko gustatzen zaio. Normalean egiten dugu, badakitenak, daukagu taldean jende asko gustatzen zaiola dantzak, adibidez Jon Morentin edo Asier Kosta dela baita ere taldekoa, eta haiek dira, nik ez daukat hainbeste ez gogoak, baina beraiek daude etxean eta daude dantzak bilatzen, gustatzen zaie mundu hori, eta hori. Azkenan beraiek proposatzen dituzte dantza berriak edo dantza batzuk hartzen dugu jota bat edo zerbait. Bai, azkenean pixka bat autodidaktak bagara. Ze ez daukagu gure dinamika, ez dauka monitore bat edo erreferentzia pertsona bat, baizik eta guztion artean dantza aurrera eramaten dugu. Hori lortzen dugu bai dokumentazioaren bidez, saiatzen gara arropa iaia antzekoa izatea herria, jatorriko herria bezala. Eta dantza, hori pixkat, bai, albaldin badugu historikoki elkartzen ziren, adibidez, guk Ablitaseko dantza taldearekin, Mendianike, deitutakoa, elkartu gara eta El Plego dantza erakatsi digu. Gero, jende berria etortzerakoan, saiatzen gara errepertorioa suspertzen eta irakasten, eta gero izango da Xabi Plegoko dantza erakutsiko dugu diona ulargiko jendeari. Bueno, hola pixka bet antolatzen gara, bai. Hori oso bitxikeriai ona da gure taldetik, ez hori, esan duena. Ez dagoela monitore bat, dagoela bera esaten duena eta bera esaten duena dantzatzen da, baizik eta hori guztion artean ikusten dugu pixkat gure maila eta egin dezakegun dantza. Dantza taldearen barruan daukagun giroa da oso gaztea eta daukagu bizitzako ikuspen oso gaztea oraindik eta gustatzen zaigu ekitaldi baten ondoren edo aurretik egitea janari edo afari bat eta parranda pixka bat eta gero parranda eta hortik dago orduan bai historia asko baino tortzen baldin badira egunen batean ikusiko dute ze plan dagoen van a salir buena. Ilusio handia egingo zidan gauza bat, izango zen nik umeak nire familia sortua eta guzti eta nire
nire umeak eramatera, pues ez dakit, ahoitzera dantzatzera eta haiei gustatzea eta esatea, oi aita, ni baita ere dantza egin nahi dut, asko gustatzen zait. Eta oraindik txorizuri deitzea eta hori. Bai. Etortzen den jende guztiari ateak irekita dituzte etortzeko. Bai, oso polita egon zen, 40 urte hurrenan egin genuen ekitaldian oso polita geratu zen, ze txorizuri dantzatutako ohi dantzari guztiak elkar dantzatu genuen eta agintariena elkar egin genuen, eta bueno, adibidez, ez dakit, 60 urte betetzerakoan dantza egin, ez? Txorizuri. Beste etortzea eta ikustea, badagoela jendea hor, gazteria, prestatu genuen arropa, gonak, guztiontzat, txapelak, eta 20 pertsona. Orduan, bueno, hori Ni Oiane Munarriz naiz, Burlatakoa, eta gero Lauarin osatzen dugu gu biok, Naiara Iesa Burlatakoa ere bai, eta Aitor Garzia Atarrabiakoa. Lauarin sortu zen gutxi gora bera duela 10 urte, nahiz eta elkarrekin txikitatik daramagu dantzatzen. Duela 10 urte geratu ginen irakaslerik gabe, dantza irakaslerik gabe, Padezigandako dantza taldean egiten genuen dantza. Eta geratu ginen irakaslerik gabe eta hasi ginen gure kabuz pixka bat geratzen, itxairatzen, eta horrela. Eta hasi ginen emanaldiak ematen, deitzen ziguten, bestelako proiektu batzuetarako, eta orduan azkenean izen bat jarri behar izan genion, eta Lauarin izan zen. Bai, hori da. Lauarin oinarritzen da euskal dantzetan, folklori tradizionalean, baina bete egiten dugun asketa beste estilo batzuekin. Egiten ditugu koreografiak berritzaileak. Egiten dugu garaikide, eman ditugu klase ezberdinak, adibidez egin genuen flamenkoa, gipuzkoano, egiten dugu pixka bat horrela nahasketa. Azkenean, beti oinarritu gara dantza tradizionalean, eta gero koreografiatzen ditugu betiko dantzak, ez? Txikitatik ikasi ditugun dantzak, ematen diegu beste buelta bat, eta gero musikari ere beste buelta bat, ez? Tradizionala diren musika horietaz gain, beste musika batzuen gainean sortzea koreografia pausu desberdinak nahazten. Eta gero, horiak esaten duena, formakuntzak jaso izan ditugu, izan ere pixka bat sortze prozesuetan bestelako ideiak izateko.
Hori, musika, Laborin da gauza bat, eta orain eskuetan duguena da Zubi ikuskizuna. Izan ere, Laborinek, dantzatu du plazetan, eszenatokietan, beste talde batzuetarako, edo, enkargoetarako, ezkontzak, gauza guzti horiek egiten ditugu, edo koreografia batzuk ekimen puntualetarako, eta orain gero hitz egingo dugun Zubi ikuskizunean sortu genuen diska bat, eta musika berezia Laborinek sortutako ikuskizunarentzako, eta Igor Martinezek sortu du musika guztia. Ez dugu zehatz-mehatz, beste estiloak ez ditugu zehazkenean, Zubi sortzeko jaso genituela formakuntzak flamenkon, hip-hopen, dantza klasikoan, garaikidean. Gero Gipuzkoan esan duena, da euskal teknika moduko bat, eta ez dakit formakuntza gehiago jaso genituen, baina dantzerkiko ez. Gero, sartzen ditugu, baina ikusten dira, baina oso xuma gehien bat ikusten dena da garaikidea. Gehien bat bai gustatzen ditugula garaikidea eta euskal dantza, eta hori horretan referenteak izan ditugu Euskal Herrian, Kukai dantza adibidez, eta egia da, hemen ikastolan hasiak ginela nahazten beste estilo batzuk, ez? Eta, flamenkoko gauza oso txikiak sartzen ditugu, ez? Fandango bat baina beste modu batez, eta klasikoko postura batzuk, hori bai, hip-hopa hori, egin baina bai... Ez gara hau sartzen. Ez dugu sartu, baina gero bai egia da mugimenduetan eta koreografietan, lerrokatzeetan eta horrelako gauzetan dantzan adituak direnak bai ikusten direla puntiko batzuk, ateratzen direnak betiko dantza tradizionaletik. Esnatu loti alakoa, tap. Zubi hasi zen pedrada batengatik, argi genuen proiektu propio bat sortu nahi genuela, eta orduan hasi ginen pentsatzen zer adierazi nahi genuen. Eta horrela bururatu zitzaigun ikuskizun hau sortzea. Zubi da zuhaitza eta bizitzaren arteko harremana adierazten duen ikuskizun bat. Nola ilargiak eragiten duen gurengan eta landareetan. Eta hori da adierazten duena. Sinopsia da, berez, azten gara pixka bat agur batekin egiten, dantza tradizionaletik egin izan duguna da gure betiko dantzak, edo ikasi izan ditugun betiko dantzak izan direlako agurra, fandango eta arina, ramango bat, jota bat, bals bat, kalejira bat, horiek elkartu genituen, eta kontatzen dugu pixkatxo bat zuhaitza eta bizitzaren arteko dantza bat egiten dugu, ilargiaren faseak kontutan hartuta, eta hasten da pixkatxo bat hazia ere egiten dugu edo, eta haziak eskaintzen dizkiogu publikoari, eta hortik bilakaera zuhaitzaren garapena eta gizakion garapena, nola ilargiak eragina duen, eta bukaeran nola ziklo hori bizten den eta berriro hasten den, eta ez
ez den inoiz aria eteten, ez? Eta hori da pixka bat gure asmoa baita ere euskal dantzaren aria ez eteteko, pixka bat hori da, ez? Gure egiten dugun gaur egungo gizarteari proposamena. Bueno, prozesua hasi zen 40 baino lehen. Hasi ginen pentsatzen ikuskizun bat prestatu nahi genuela, eta justo iritsi zen 40 eta justo une horretan hasi ginen ideiari forma ematen. Hasieran nola argi genuen adierazten nahi genuena, baina ez genekien nola. Orduan hasi ginen pixka bat informazioa bilatzen ilargiari buruz, nola eragiten digun, eta hitz egin genuen Atarrabiako lagun batekin, Amaia Oloriz, eta berak eman zion marrazki forma ideiari. Egin zituen marrazki batzuk, justo hemen atzean ikusten direnak, ezak ikusten diren. Eta marrazki horiekin gero hitz egin genuen Igorrekin. Eta berak eman genizkion pauta batzuk, esan genion zer adierazi nahi genuen, ze dantza estiloak egin nahi genituen, eta horrekin sortu zuen berak musika. Eta ondoren musika eta marrazkiekin gu inspiratu ginen eta hasi ginen koreografiak sortzen. Hori orain dela 3 urte. Bai. Bueno, pues oso, eske azkenean egin genuen aurkezpena izan zen oso handia, bitan egin genuen Atarrabian, beti danik hemen Atarrabian etxeatu dugu eta Atarrabiako talde bezala ikusten dugu gure buruan, ez eta burlatarrak ditugun taldean. Baina harrera izan zen oso polita, oso hunkigarria, azkenan gure partez betidanik izan dugun amets bat da zure ikuskizuna aurrera eramatea, oso zaila izan da. Eta lan handia egin behar da, ze azkenean egiten duguna da multidisciplinarra, ditugu irudi batzuk animatuak daudena, Sari Estremeraren eskuz. Amaia Olorizik egindako irudiak animatu zituen eta horregatik ikuskizunean uztartzen dira musika audiovisualak eta ikusentzunezkoak eta dantza, eta horren bitartez kontatzen dugu lehen aipatu dizuguna. Eta orduan oso harina da, jendeari asko gustatzen zaio eta harrera... Edo hori izaten digute. Harrera oso izan den Atarrabian, gero ibili gara Burlatan, Berriozarren, Auritzen, Beasainen... Ez edan duguna momentuz jarraitu nahi dugu orain gauden bezala, Zubirekin atope, eta hemendik aurrera ikusiko da zer egingo dugun. Jarraituko dugu talde bezala, lagun talde bezala ere bai, eta nok daki ezakit. Bai, eske hau zen gure ametsetako bat, orain gaude bizitzen, ametsa eta momentuz hori ez, horrein da jarraitzea honekin, eta ez gaude pentsatzen asko beste gauza batean. Saiatzen ari gara disfrutatzen daukagunaz, eta gero barrotakit. Maravilla, atzuntzua egaitu? Bazakit. Alda duzue, etorri zu ikustera, zer egin herrietan, eta hori, dantza konsumitzea edo dantza ikustera joatea ez dela erresa, baina benetan euskal kulturaren alde eta euskal dantzaren alde nahi baduzue, hemen duzuela aukera on bat.